Venga, ejetxu bat. Hau azpitik jarri eta gero txakera bat. Urdaibaiko biosfera erreserbako ibaia eta padurak. Momentu enten marea bajatzen dago. Bai, justu zu areatzak, zelan hasi dizen areatzak ja saltzen, hemen urertza be bai, da sartuko gara kanal honetatik, da mundakaratz portu ondoratz estalkiza jarriko dugu, lehor juteko. Bakizu honek dauko zela 4.000 urte baino gehiago inuitak, eskimalak inuitak inventatako estalki hau, dana, pala eta dana. Orduan lehor jongo gara, egun zora garzia daukagu eta, venga. Urdaibain jarraituten dugu, itxasoa da mendie, zein polito ikusten da atzean, Izaro. Buelta ederra emon dugun gaur kaiakean, da hoitze, mendire goaz, atzarreraino. Zelako sorpresateko zen Urdaibai gutzako, Itxasoan zelako kostalde ederra eta zelako kontrastea Kantauri itxasertzeko artadi zoragarri honetan. Kristona, da gero goien ikusiko gu nondik ibili garen kaiakean, ze suertea dekogun leku ederra honetan bizitzeaz. Gaurko parie, bizta ederra hauek, Kristona da, kristona. Bitu, hemetik ikusten da nondik hasi garen, kaiakeagaz zibilten. Gero oinezean be bai, rekorrido guztie. Atzarren gauz, tontorrean, eta urten gara oinezean, hanga metxo be bai ikusten da, eta hartaditik ona ailegau gara, Kristoan leku polita da. Gure abia puntua, Bizkaian dago.